Zorionak filma batik, lehenik eta behin, gustatu zait. Palmaresean egon beharko luke. Galdera dut, alirentzat, hasteko. Nola sentitzen den, ba, joera berri honetan parte hartuz. Paradise Now bezala. Eta ziati galdetuko nioke, ia, fizikoki nun usten duen, nondik pasatzen duela uste duen ba, gatazkaren konponbidea? Galdetu nioke Aliri ea nola sentitzen den parte hartuta bere erregioko zineman parte hartuta, ba, Paradise Now bezala, Ladron de Lima, eta horrengoan hau. Eta hasiadi galdetu nahi diot, ea nundik uste duen gatazkaren konponbidea pasatzen dela, eta Bioi zorionak asko gustatu zait filma. Akats tekniko pixka bat dagoela dirudi. What channel? Okay, we have one more from. So just use the English one. The English one. Yeah. Okay. So what was the question? Sorry. Please. Sorry again. Yeah. Sí, hola, Ali. Felicidades. Bai, zoriona filmagatik. Galdetu nahi nizun, ea nola sentitzen zaren parte hartuta zure herrialdeko zinema berriaren parte hartzea ba, Paradise Now bezalako filmetan, honetan, zenta zure iritzia hori joera bat uste duzu dela, nola sentitzen zara korronte horren parte bat izan da? Niretzat, hau da go bizigaren egoera, gatazka bat dago, eta film bat kontatu nahi duzun bakoitzean, leku horrena, ba, bilduko dituzu historiak ba, bertatik, eta horren erdilean bizigaragu, egoera horretan, beraz, historia dator gatazkatik, gaur egun dagoen egoeratik. Paradise Now-en niretzat lehenbiziko aldia zen, gaia mai gainean jartzen nuela, eta arrakasta handia izan da geroztik. Eta gaur egun beste film batean gaude, diatxak izenekoa. Gaia nola edola berbera da, baina beste ikuspegi batetik ikusi da. Benetan, bestelakoa da, ez baitizu erakusten modu bat edo horietakoa nahiz edo bestetakoa, baizik eta giza historio bat da, eta hori da importanteena film honetan, nire ustez. Kaso? Une batean, amaiera aldean, protagonistari esaten diote, emazteak ez duela traizionatu ez diolako ezari esan, eta horre planteatu dit zalantza bat. Uste duzu benetan, zuek uste duzue, pertsona horiek, beren atentatuekin, ezer esateko horiek ote duten, egiten duten gauza bakarra gorroto gehiago sortzea denean. Norentzat da galdera? Ulertzen du zure kezka, zergatik egon zaitezken deseroso,
bomba suizida bat hartzen dugunean, errugabeak hiltzen dituena, zurekin nago horretan. Filmean, horren moraltasuna jartzen dugu zalantza, doktorea da, medikua da, bera, eta kondenatu egingo liuke edozein eraso errugabeen aurka. Baina jakin nahi nuen, gidoia idatztera eseren zenean, hortik aratago joan nahi genuen. Ez genuen gelditu nahi eta epai bat eman zergatik egiten dira autobombak. Uste duzu, inmorala direla, bai, noski, bueno, baina, jun, nahi dugu aratago, itzegin nahi dugu irudi handiagoaz, pertsona horretaz, medikuaz, zer ikasi duen amaieran. Ez dugu epaitu nahi, ze hori eginda dago aldez aurretik lehendik ere, badakigulako zer esango den, eta ez gaude desadostasunean horrekin, baina aratago joan nahi dugu. Baina personalki, bera, adibide bat emango dizut. Idazten hasi ginenean, ikerketa egin nuen, aldi bakarrean egin nuen, zergatik emakumeek egiten dituzten eraso suizideak. Orduan YouTubeen sartu nintzen, interneten asko irakurri, eta zenbait emakume daude Palestinan, harrapatuak izan zirenak, egin baino lehen, amore eman zutenak, eta poliziara joan ziren, eta horren ondoren elkarrizketak egin zitzaizkien, eta gidoilaria eta nik, hasi ginen ikusten ze arrazoi medio, emakume bat bilakatuko litzatekeen suizida bat, errugabeak dauden leku batean, eta berriro izuli ginen kamikazeetara, Japoniara, Japoniako kamikazeek egin zutena instalazio militarren kontra, eta filmean, jatetxe batean, orduan hasten gara galdetzen. Bueno, dokumentazioaz eta elkarrizketez eta nire maztearekin izketan. Eta zerbait egingo luke emakume bateko hau. Eta konponbide asko sortzen hasi ziren. Eta hori izan zen parte zaharren zailena gidoi guztian, zan hori jakitea. Emakumea izan zitekeen neurotikoa, izan zitekeen psikopata bat, edo behar bada porrot egin zuen bere karrera profesionalean, eta zerbait frogatu nahi zion bere buruari, behar bada ezin zuen aurrik izan, eta horregatik erabaki zuen hiltzea. Eta jaio izan balitz, halako Israeliko checkpoint batean, eta ama hil izan balitzaio, eta orduan mendekatu nahi baluke, nahiko balu, orduan zerrenda hundi jartzegoen, eta konturatu ginen, azalpen bat ematen genuen bakoitzean, ba horrek egingo lukela pertsonaia ahul ez lukela funtzionatuko, ze gehiegi laukitzen du pertsonaia, gehiegi definitzen du. Arrazoi praktiko bat ematen genien bakoitzean, galtu egiten genuen misterio osagaia. Gidoia beste modu batera ikusi genuen, esan genuen ez dugu arrazoi espezifikorik emango, utziko dugu besteek erabaki dezatela zergatia. Ze uste duten israeldarrek, palestindarrek, eta gero bere misterioarekin lurperatuko da, ze historiaren amaieran, filma ikustu duzunen zat, ez da neskaren emakumeaz filma, baizik eta medikuaz, senarraz, zergatik ez zuen bere ikusi bere emaztearen gan, nora gon zaitezke hainbeste urte ezkonduta egon emakume batekin eta zer ez ikusi, eta berak zeak katse egin zituen, eta horrela hartu genuen historia eta gidoia idatzi. Si, ahí en el medio, por favor. Galdetu zaio, hasieran, nondik uste duzu gatazkaren konponbidea nondik pasa diteke? Eta metodoa hobetzeko antzezleekin eta nola egin duten lan izuzentariak eta antzezleek. Neri galtzen diazu lehenbizi? Ez uzaude palestinarrak, libanarrak,
Haifako palestinar israeldarrak eta libandarrak beirutekoak. Nik emango dizut nire bersioa, baina bakoitzak bere bersioa du. Bitxia da, zeren jendeak beti galdetzen dio iaz ze pesatzen dugun gatazkaz gu azkenekoak izan gaitezke nola konpon daiteken esateko. Zaila da hori guztia egitea, finantzatzea, saltzea filma. Eta gero prentsa dator eta galdetzen digu izu, zer uste duzu konponduko duela arazoa? Eta askotan prentsatu dut hortaz, ez dut uste konpontzen denik orain. Odol gehiegi, odol txar gehiegi, eta erlijio eta fanatismo gehiegi dagoen honetan. Ez naiz aditua, palestinar, israeldar, gatazkan, baina esango dizuet, aldaraz egin nahuela. Utzi dut alde batera gatazkaren konponbide globala eta pentsatzen du gehiago alderdi personalaz. Orduan Israelara jo nintzen jan oso asarrenengoen Israeldarrekin. Ez nuen uste kontatu beharreko historia bat zeukatenik. Eta berdin zitzaidan judua gu Libanon okupazio handi baten jaio bizi ginen. Nik 19 urte nituen Beirutetik jo nintzenean eta Ariel Sharonek inbaditu egin zuenean Beirut. Zein da nire ikuspegia, berdin zait, egiten ari direna ulertu zina da. Baina joan nintzen inongo sentimentu positibo hori gabe Israeldarrekiko. Bagenekien zer egin zuten. Ez naiz ezer berria kontatzen ari. 1989 kontatuko dizu nire historiak. Ni eta hemen godenok bizi gara, bizi izan gara Israeldar okupazioaren pean. Gero film bat egiten duzu, orduan zaindu egin behar dituzu hartuneak, kastin egin behar duzu, aukeratu, kamerak, soinu banda, gidoia bukatu, finantza bidea bilatu behar duzu, hori beste borroka bat da. Eta lako batean hasi behar duzu konzentratzen, ea, nola egin dezaket film hobe bat, nola lor dezaket filma egitea, 6 urte eman genituen egiten. Gatazka alde batera utzi eta kontzertatu behar izan nuen filmatzen. Eta hor hasten zara benetan lanean. Antzezle israeldarrekin, talde tekniko israeldarrekin, eta konturatzen zara nahi duten gauza bakarra dela filma egitea zu bezain ondo. Eta ezin dut ukatu, banitula alako sentimendu nahasiak, besteak beste, etxaiaren lurraldean negoelako. Eta nola sentitzen zara, ez da erraza, gauza konplexua da. Baina juduak talde teknikoa oso gogor lan egin zuen film hau egiteko. Emaztearena egiten duen emakumea israeldarra da eta jokatzen ari da bizitzaz. Erakusi nionean filma negarrez atea zen eta zergatik zaude negarrez, beldurran zelako terrorista palestinar baten papera egiten dudalako. Baina nik gurasoei kontatuko diet. Israeldar batzuek arrisko aldila hartu dute. Kontai da zundola konponduko dan gatazka baigia esan ezakit. Uste dut alperrikakoa dela, baina kontatuko dizut behar oso ongi lan egin duela. Egin dudala etxaiarekin, etxai okerrenarekin. Beraz hori da egoera, ez da txuri beltza unionetan eretzat. Baina alik eta besteak eta besteek hitz egin dezatela. Ez dut uste film honetan, honekin arazoak sor daitezkeenik, edo zure lurralde okupatuak berreskura ditzakezunik. Gure jarrera, gu zinemagilea gara. Orduan, historio bat kontatu nahi dugu gure ikuspegitik. Ezin bada saldu film honen bidez, edo beste baten bidez, ez dakit. Ez zait iruditzen alako konbide bat dagoenik laster iritsiko dena, egoera konplexuegia delako, palestinar arabiar bat Israelean bizitzea, bizi bazara, saiatzen zara zure burua aurkitzen,
eta bestei esaten kontatzen zure historiaz eta lanean, elkarlanean jardun israeldarrekin film hau egitean. Orduan leio asko eta ate asko izan litezke, ireki litezkenak, eta checkpoint asko, kontrol gune asko geldiarazi zaitzake, egin nahi duzuna egin ez dezazun, eta gure egoeran lankidetza oso ona izan da talde guztiak. Ni lanean ari naiz film honetan, eta iruditzen zait hiru filmetan ari naizela: alderdi israeldarra, talde israeldarrarekin, palestinarren alde, palestinako taldearekin, eta Belgikan, Belgikako taldearekin. Beraz, niretzat hiru oso kosmopolita izan zen film hau egitea, eta hala egin izan dugu amaieran. Nik hitz egin nahi nuke nire esperientziaz film honetan, maila personalean. Nik okupazioa ikusten dudan moduan, zirraragarria da nola ari den Israel bultzatzen palestinarrak, halako une batean senti dezaten erabateko impotentzia, eta impotentzia horrek zuzentzen ditu palestinarrak gal dezaten giza seme baten pentsaera gal dezaten. Ez naiz arrazoia ematen ari palestindarrei, edo lerketa bat egitea erabakitzen duen beste dozin personai. Kontra, nik personalki aurka nago, baina ulertzen dut impotentziak bultzatzen duela jende hori. Beste galdera, beste erantzuna, barkatu, beti bilatzen naizena da, ea film batekin alda daiteke mundua? Ez, ezin da mundua aldarazi. Baina diatxak bezalako film batek badauka gauza kutsu bitxi bat niretzat, ba hain justu Amin Rafari Elizara doanean apaiz batekin hitz egiteko, Palestinan gertatzen dena, ni palestinarra naizen aldetik, duela 100 urte kristauak 125% ziren, orain dira 101%. Orduan, okupazioak eragin zuen, halako transferitu egin ditu kristauak, eta erabiltzen dute gerra eta bombaketak. Hori ez da larriena. Larriena da erasotzea palestindarren zentzu morala. Uste dut film honetan Herriat dek lortu zuela gidoiaren bidez, dik ez dut filma ikusi oraindik, baina lortu zuela adieraztea zer senti dezaken giza kume batek filmean sartu gabe alde baten edo bestearen alde. Uste dut horrek baduela balio bat, giza balio bat oso interesgarria. Eta filma ez da epaitzeko. Ez dut uste epaitzeko denik. Ez dut uste diadek epaitu nahi duenik. Puntu horrek eramaten gaitu pentsatzeko dimensio, giza dimensio batera, eta pentsatzera zea ida gertatzen realitatean. Ze prentsaren tik datorkigun guztiak badauka norabide bat, baten edo bestearen alde. Eta niretzat, antzezlean ezen aldetik, nire azken hitza eta nire azken borroka artearen bitartekoa da. Baina ez dut ikusten palestinarra naizen aldetik, ez dut uste lort dezakeguni gure askatasuna Israel gandik. Borrokatu, ze ez baitugu indar berdina, Israelek daukan indarra, daukagun gauza bakarra, da erakustea eta esatea persona garela, eskudubidea dugula bakean bizitzera gure lurrean. Eta puntu hori horretan pasa zaitezke gauza izugarria gerta daiteke Israelen, ez badigu bakean uzten bizitzen. Pakean bizitzen uzten. Niretzat,
aukera aparta izan zen lan egin ahal izateko ingurune guztiz bestelako batean, eta ahalik esan duen bezala kultura desberdin askorekin eta leku askotan inoiz bideatuko nuela pentsatzen ez duena. Eta nire lanaren bidez kontua ez da pertsonaiak. Nik lankidean jardun nahi dut pertsona askorekin, eragin askorekin, eta film hau zehazki eta alderdi kosmopolita eta nazioartekotasun hori ba, lekuaren bizitasuna gora bera, horri esker, eskaini zidan, esperimentatzea, esperoz nuen zerbait, eta oso pozik esperimentat bizi izan nuen. Eta espero dut inspiratuagoa egotea lekuagatik eta gidoiagatik, eta esperientzia hori islatu izana nire antzezpenean, hori interesatzen zain niri. Nire mugetatik haratago joatea, geografikoak edo intelektualak, eta denek esan dutena errepikatzeko, ba hori da gure lanbidearen edertasun horietako bat, alegia haratago joan gaitezkeela, gatazkatik haratago lankidean, lankidetzan jarduteko eta zerbait sortzeko. Ni batzutan ez ditut epaitzen nire pertsonaiak, haien emozioak eta sinesmenak bideratu nahi dituelako albezain ongi. Beti zabalik egon nahi dut, eta esperientzia oso gogoko dut norabide hortan eman nazan. Ongi zeiten du Espainiara zedo zer. Ez nuen inoiz zaitu, palestinar bat Espainiaraz, hau oso ongi dago, salmenta puntu izango da guretzat. Jakinen nuen ea filma Israelen esinatuko den eta ia banatuko den estatu batuetan. Bai, badauka banaketa estatu batuetan. Urtarrilean esinatuko dute, ez dakit Israel nola izango da, hori puntu sensible bada, arazo sensible bada. Ordu, saiatzen ari gara, jende bat interesatuta dago, baina ez dakit zertan bukatuko den egia esan. Ezin dut gehiago esan, ba, gehiago jakin arte, baina Amerikarak izan ziren filma erosten lehenak, harrigarria. Mundu arabiarra, nik uste dut Atwal Jali daukagu hemen, Libanoko banatzailea, eta uste dut, zerbait esan nahi badu, baina egia esango dizuet, Ezin dut asko esan, ze une honetan, hitz egiten ari garen une honetan txe, atzo eta gaur, negoziatzen ari gara, eta ezin dut ezer esan, gobernuak erabakia hartu arte, ez ditu gauzak izorratu nahi, orduan nahiago dut, baina gelditen behar dut, bai, ezin dut gehiago esan. Filma bukatzean, pentsatu dut, ez thrillerago izan zitekeela filma, Hitchcocken estiloan, lehenbiziko partea salaketarekin, ez? Senarri egiten dioten salaketarekin, eta gero senarraren ikerketa, arietatik tiraka, filma bukatu arte, ez dakit burutik pasatu zaizun, ba thriller bat izan zitekeela ere. Bueno, thriller bat zen. Joel eta biok horretan saiatu ginen lan egiten, ez genuen film psikologiko bat egin nahi. Polizia, detektibe, gai horiek eukin behar zituen. Eta bitxia da, ze estena filmatzen ari garenean, zerbitzu sekretuek galdakatzen dutenean, hogeita bost minutu ziren gidoian, eta pentsatu nun are gehiago idaz genezakeela. Filmaren erdile egingo nukeen horren inguruan. Ze atsegin dut horren inguruaren benetan prigitzen ari direnean galderak egiten. Hor konfrontazia dago, hor dago boterea duen persona bat, eta beste bat botererik gabe.
eta halako batean gertatzen zen, ba, estenak oso ongi zuten, ezin izan gelditu idazte, baino gero murriztu behar izan genuen 12 minutura uste dut, eta ikusten dudan pakoitzean oso oso gustatzen zait estena hori. Uste dut violentoago izan zitekeela, baina tira. Zorionak filmagatik. Jakin nuen. Mehatxurik izan duzue filmatu ondoren eta zein da egoera orain. Zuzendari batentzat edo antzazle batentzat, parte hartzaileentzat film honetan. Neure izenean izango dut, ez dut inongo mehatxurik hartu. Mundu arabiarra eta musulmana oso tolerantea da. Gertatzen da gauza batzuk. Arabiar oso eskuzabalak dira, akatsak ditu denok bezala, baina niri asko kostatu zitzaidan konturatzea. Ez zenukela kritikatu behar erlijioa oso lotuta daudelako islami eta profetari. Eta nire iritzi personala nahi baduzu, nik uste herritarrek oso modu diplomatikoan egin behar da edozen komentario koranez edo, baina kristautzaz ere izaten baduzu, ondala bostun urte ezin zenuen hori egin, ze sutara eramaten zintuzten, edo Galileok esaten zunean, Koperniko esaten zunean mundua borobila zala, eta bar, bueno, hori ere erregio bat zen, baina nik ulertzen dut balio ba, gauza bera gertatzen ari da, musulmanen aurkako film horrekin. Ze pentsatzen dudan? Ba, uste dut giza seme batek esan behar, eskubidea izan behar zuela nahi duena esateko. Baina, nik uste dut, lasai izan utzi behar dugu islama, ez erasotu, baina mehatxua ez. Erreligioari aurre egiten ez badio oso ongi, dena ongi. Beste hori ere, bueno, estatu batutan eginduten filma edozein persona pentsa dezake eta egin dezake nahi duena, baina badago desberdintasun bat mundu arabiarrean erlijioaz, islama edo kristautza, ni musulmana naiz, bai musulmanak bai kristauak defendatzen dute beren erlijioa beste leku batean bizi garelako. Europan adibidez elizak arazoak izan zituen gizartearekin duela urte asko, jendeak erreakzionatu egin du, ez diote zaila interesatzen eliza, ba, sufrimendu asko izan delako, ba, Espainiako gerra zibilean bezala, adibidez. Baina aitzitik, niri ez bidegabia iruditzen zaidana da, Egipton edo Tunezen irabazten dutenean alderdi musulmanek denek itzitzen dute hortaz, baina zergatik ez dute esaten Espainian PP eskuinekoa diela, Frantzian 45 urte egon zirela hauteskunde hauek irabazi dituzte ezkerrak, ditu ezkerrak, baina jabetu behar dugu modan dagoela herri bat erasotzea munduan. Aldi bakoitzean informazio berria sortzen da, gatazka bat berri bat sortzen da, interes mundialetarako, nik horrela ikusten dut. Oain, norbaitek film bat egin du profetaren aurka, nire itzaz eta absurdoa. Zer gauza asko daude, asko interesgarriagoak, eta utzi erlijio gaiak alde batera, ze erlijioak gauza zaharrak baitira. Nik uste, zentratu behar dela giza seme baten bizitzan, baina, xapo, gizon horrek ospetsu izan nahi zuen eta lortu du, gure errua da, erreakzionatu dugun bezala erreakzionatu dugulako, loreak jartzen ari garelako film hau ezaguna izan dedin, eta espero du noizbait egunen batean jakingo dugula norbait zerbait egiten denean islamen aurka ez dala erantzun behar. Mundu arabiarrean ere badago kontu garrantzitsu bat, alegia arazo asko izan arren,
ba, goza onak ere badaude mundu osoan bezala, eta errespeto bat dago erreligioarekiko, judaismoa, islama edo kristautza. Jenteak errespetatu egiten du, horregatik, ezin da mai gainean jarri eta kexatu erlijaren kontra beste leku batzutan bai. Agora, film garestiena Espainian, ez zan estatu batara iritsi, zergatik ba Elizaren aurkoa zijoalako. Orduan, gai hori beti dago kontrolatuta. Bera, nik gauza kontatuko dizue filmaren inguruan. Ez zen bidaia arraza izan, film zaila izan da, ez nez bakarra pentsatzen, ba, zuzendari batek zailtasunak izan ditula film bat errotzeko orduan, film egile independente asko hori gertatzen zaie, gero eta zailagoa da film bat egitea, ez baldin bada ariagatik, historiagatik, ba, nik 6 urte eman ditut film hau egiten, 2006an hasi nintzen idazten, gidoia bukatu nuen 2007an, eta geroztik iaz arte, inork ez zuen film hau egin nahi. Orduan, eten egin behar izan zuen prozesua, enpresa amerikar batek ikusi zuen bideoia, ez zuen nahi, gero berriro erosi genituen eskubideak, bidaia izugarria izan da. Konfiantza galdu dut neure buruaren gan ere, denbora honetan. Fedea galdu dut eta alako batean usten nuen utzi egingo nuela zinemagintza erabat. Banekierako gido josona neukala eta norbaitek ez zidan neri itzuli nahi. Eta azkenean egin egin dugu persona batzuek, produzitzaile ekoizle batek asko lagundu ninduelako, Katarrekoak iritsi ziren, egiptoarrak, frantsesak, belgiarrak, denek lagundu ziguten, eta ni hemen egotea Donostian, joan dan astean Toronton izan nintzen, eta film bat erakusten ikusleei, ba, horrek oso zoriontsu egiten nau, ze kontat diezazuket ez nuela uste filma bukatuko zenik. Eta hiru zinemaldi hauetara iristea dela ba oso pozik nago taldearekin, eta antzazleekin, antzazle gehiago daude, baina ezin izan dira etorri. Baina oso pozik nago, film txiki inork egin nahi ez zuena, ba iristen ari dela leku askotara ikusteagatik, eskerrik asko hemen egoteagatik eta filma ikusteagatik. And I think the next film that I'll do will be a little bit lighter, I swear. Bueno, urrengoan ikuste dut arinxeagoa izango dela, benetan, hala zin egiten dizuet. Ez naiz hain serioa ni. Badaukat alde divertigarriago bat, eta jenteak ikusten nau, eta esaten oso dramatikoa naizela, ba ez naiz. Urrengoa, arinagoa izango da nire urrengo filma. Galderek? Zorionak filma batik. Galdetu nahi dio zuzendariari, nik uste kontatu duela maitasun historio bat, eta hori oso ongi etorria izaten da. Estimatzen dut thriller bat ez izatea, ze orduan estatu batuetakoa izango litzateke eta beste gauza bat izango litzateke. Galdetu nahi nion, ea filmean elkarbizitza hitz egiten den, eta horregatik erabakitzen du kontatzea bikote baten gandik abiatuta, izan zitekeena eta izan ez dena, mediku ura eta beste emakume hori, bere buruaz beste egiten bukatzen duena. Hori nire fantasia bada, edo pentsatu zenuen bikote baten historia batetik bideratzea, elkar bizitza hitz egiteko ere. Bai, oso galdera ona. Joelekin hasi nintzenean gidoia idazten, liburuan ez da amodio historia, emaztearen personaia ez zelako gehiagi garatzen liburuan. Gero hasi ginen gidoia idazten eta esan genuen, bueno, gizona egiaren bilari da. Orduan, zirriborro bat egin genuen, gero beste bat, eta filmaketara jo nintzen, eta hasi nintzen sentitzen, ba filmak bere bidea daramala. Eta xehetasun txikietaz ari naiz,
ez duen maitasun historio bat egin nahi, filmatzen ari ginenean. Gauza oinarrizkoa da, nik kamera ikusi nuenean eta eszenak errodatu nahi genituenean, sentitzen nuen, bueno, bai, maitasun historio bat da halako zerbait, baina oraindik zurrupatu gabe neukan, bereganatu gabe neukan, eta ordun hasi zen. Ez lehenbiziko gidoian nezeon horrela, eta gero filmatu, eta ikusi nun denbora gehiago pasatzen ari nintzela, intimitatearen kontuan, hori gidoian ez zehon, baina filmaketan sortu zen, eta muntaiara iristean, historia bere bidea hartzen hasi zen, eta hasi nintzen ikusten, eta ara, hau gehiago da maitasun historio bat, eta fidatu behar izan nuen, gero atzera egin nuen, eta hasi nintzen, ali implikatzen duen izenara, eta utzi nuen pixka bat handitzen, eta gainontzekoa murriztu, prozesuan fidatu behar izan nuen, muntaiaketakoa eta ni eserita eta esan nuen, bueno, bi segundu gehiago emango diogu, eta 10 minutuz bakarrik agertzen da filmean, baina beste flashback bat, beste unetxo bat hemen, beste ikustezagun, jartezagun musika hemen eta ez hemen, eta azkenean konturatzen zara, urruntzen ari garaela, Israeldar Palestinar gatazkatik eta zuleretik eta maitasun historio bihurtzen dela, jatorrizko gidoian ez egoena. Bere bidea hartu zuen filmak eta prozesuaz fidatu behar duzu hori egiten duzunean. Bueno, zorionak talde guztiari, oso gustatu zen filma. Eta gero gidoia oso aproposa iruditu zait, oso egokia. Eta hemen ere duela urte asko ba, gatazka bat bizi dugu eta giza honetako proposamenak ba, hainbeste epaia ez dagoen, ongi dago bi aldeen bibentziak sentitzea, eta hau bezalako proposamenak ba, oso laguntzen dute, eta batzuetan pentsatzen dugu ba, gauza handiekin konpon daitezke lagatazkak, eta behar bada gauza txikien bidez konpon daitezke. Eskerrik asko eta animo. Eskerrik asko.